Sustarluze, modu simple batean esan da, jolas interaktibo bat da, oinarrian, horixe da, baina horren atzetik askoz gehiago dago, ezta? Esango nuke Sustarluze ezin dela ondo ulertu beste proiektu bat ez bada ezagutzen, ezta? Bere egunean Nerbioi Beizabal Bailarako udalerri batzuk batu ginen, ekimen bateratu baten inguruan, Sustarretatik ahora izenagaz ezagutzera egon genduna, lanean hasi ginen eta orduko helburuetako bat zen ahozko ondarea, herri jakituria, ondare etnografikoa batzea. Hori izan gure hasierako helburuetako bat. Eta gero ikusten genuen batzelan horretatik, batzelan horrek berak beste zeregin batzuk be eskatzen duzku bezala, ezta? Gure ondarearen azterketaren emaitza dan produktu hori bilakatu dugu zeozer bizian. Orduan beregunean jasoko informazioa, ezakuneak, ezamoldeak, berba, kolgetak, kantak eta beste hainbat informazio zelan transmitidu generazio barrieri. Ume hauek ohituta dagoz ja batueraz egiten berba, eta bizkaierazko hainbat berba arrotz egiten jaki. Programak lortu egin dauena da alde batetik euskara bera sustatzea, baina eske bestetik be gure ahozko ondarea be martxan ipintea. Proiektua garatu ahal izan da lehenik eta behin Galdakaoko euskara zerbitzuari esker. Paper hutsa sana proiektu sendo eta polit batean bilakatzea apostu egin zagoelako. Eta bestalde Galdakaoko ikastetxeen inplikazioari esker. Hasiera baten materiala eskuratu genuenean, ez genekin ez da nondik eutzi asuntuari, guztuen artean erabaki genuen ekintza batzuk eta jarduera batzuk prestatzea. Euskera, gizarte eta musikan, frogak zer ikusi dizekatelako batez ere irlarloiekin. Bidali egiten batzuk argazkiak ateratzera, ia nortzen gai toki desberdinak irudibidez lortzeko eta ekarri zituzten argazki desberdinak, horme irudi bat egin genuen. Ikasi buruz ikasi behar hori esan hainbat gauze eta hasieran haserre, ez? Baina gero oso gustora ibili dira. Beti harrera ona egiten duri jolas baten aurrean. Orduen, sorpresa izan da igual eurentzat, ez da izan bakarrik ikastea. Eta jokua bera, gelan landu dugu arbel digitalaren laguntzaz. Batez ere oso ondo ondala sinonimoa bizkaieraz ikasteko, hemen Galdakon bertan erabiltzen dituztena. Denboraren barruan erantzunak emote eta hasiera baten argazkiena berehala ikusten zuten. Eta azkenean ikusten gauza politatara dela asko ikasi dute, eta gauza oso ondotara dela. Proiektuak oso amaiera polita izan zegoen Torrezabal kulturetxean antolatutako finalean. Horiek pozitoaz, eskola pozit dago eta ia zer nolako papera egiten dugun. Ona espero dut. Etzen horrelako loretxoa izango zure amets gaizto hortakoa, ez da? Lasai. Kolore hori, Sustarretatik ahora egitasmoaren logoa edo ikurra baino ez da? Arrazoia daukazu hemendik begiratuta nire amets gaiztokoa baino askoz ere politagoa da. Guazen ba! Asperadoa! Sustarluze! Maider Perea ditzen naiz, Amaika Alperitin eta Perribaren izen naiz. Biztindara joatea eta kantatzea gustatzen zait. Niri futbola eta musika asko gustatu zait. Asignatura gogokenak ingurune, matematika eta ingelesa dira. Nireak berriz gaztelania, musika eta gorputz hezkuntza dira. Eta nirea gorputz hezkuntza eta musika.